Susperraldia eta erregulazio dosierra batera eta jarraien esan daitezken hitzak direla erakusten ari da egoera ekonomikoa. Azken bi urtetan gero eta gutxiago izan dira langileen kaleratze kolektiboen inguruko albisteak. Enpresan dien itxieren aroa pasadela ematen duen arren badira oraindik kaleratze handiak. Bai, zehazki aste honetan jakin da Ingemarrek 72 langile langabezira bidaltzeko dosierra eskatu duela. Zubilgo marmolen enpresa konkurtsoan dago urtarriaz geroztik. Eta langileak inbertitzaile berrien esperantzan zeuden. Zuzendaritzak ordea Gipuzkoako enpresa historiko hori isteko erabakia hartu duela ematen du. Gasteizko BSH-en ere ez daude asko zobeto, 275 langile inguru. Bosek Gasteizko bere adarra saldu nahi du eta kolokan dauden pleguak asteon lanuztea egin dute beharginek, bigarrena martxoan albiste txarrak jaso zituztenetik. Susperraldia ez da iritsi sektore eta enpresa guztietara biztan da. Zaiako zel paper gilera behintzat ez da iritsi. Hango 300 langileek ere protestak egin dituzte egunotan. Enpresaren akziodun handienak joan egin dirarako. Eta horrek inkalarrian utzi dituelako. Jaurlaritzak hazkunde aurreikuspena 2,7 jo duen aste berean iritsi dira kaleratzeekin lotutako albiste horiek. Argi dago Susperraldia oraindik ere zuhurtziaz ahoskatu behar dela.